Cromwell. Beti gauza bera, Cromwell. Jauna, ez da jolas eskuartean duguna, zure esku armaz eta paperezko banderaz. Ez da zurezko jostailua eskuartean daukana. Jaunak bakarrik eskatzen du denbora pizkat. Denbora garesti atera dakiguke. Oxforden 6 hilabete zeutxi alba diogu. Eskoziarreko 2.000 gizoneko armada agindu digute. Bere handirasuna nire lehen gusuarekin Frantziako erregearekin harremanean dago. Badut aski arrazoi, Irlandak lagunduko digula sinesteko. Irlandako armada dio, enean dirasun? NFDez, Cromwellen armadan lehenago sartuko naiz katolikoen ondoan burrukatu baino. Ni naiz herriaren errege eta babesle, eta laguntzan on nahi dela bilatzeko eskubidea ere neurea dut, jaunak!